Aido, aido, gaur erie aido. Aido, gaur ebie aido. Jaiak dendan disfrazak erosita gatoz. Zaldi, bi zaldiko batean hona hiru ipotx. Ai zenbat errebuelta, ai, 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 ai. Zaldi bi gutxitxo da hirugarrena nahi. Aido, aido, gaur ebie aido. Aido, gaur ebie aido. Lehen zazpian ai ginen gu mahaiaren jiran, hemen falta direnak goseak hil ziran, beste honek afaitan, ai, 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 bi postre jan dituta hirugarrena nahi. Aido, aido, gaur ebie aido. Aido, gaur ebie aido. Zazpian haietan hau dugu guk ligoia, beti oso altuan jartzen du listoia, beti lardaska nahi da, ai, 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 ai. Bi bikote dituta hirugarrena nahi, aido, aido, gaur ebie aido. Aido, gaur ebie aido. Beste hau da ipotxen arteko zarrena, eta aitzaki hortan bera alperrena, adinean goraka, ai, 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 bi adin badituta hirugarrena nahi. Aido, aido, gaur ebie aido. Aido, gaur ebie aido. Doinua ikasi dugu, doinua ikasi dugu, igual ez behar bezala, guardasola ekarri deu, ta ebie egin dezala, ta ebie egin dezala, igual ez behar bezala. Bertxotako talentua, bertxotako talentua, nahiz sobrandun irastortzak, gaur kenduko dizkiogu Kopenhague aldeko hotzak, Kopenhague aldeko hotzak, nahiz sobrandun irastortzak. Entzun dut egin zuela, entzun dut egin zuela, eskuturren esgintzia, ez da ona saioero errimak apuntatzia, errimak apuntatzia, eskuturren esgintzia. Badakit maite duela, badakit maite duela, gure jematxok beasain, baina herritarrak daude, berak noiz alde egingo zain. Berak noiz alde egingo zain, gure jematxok beasain. Behin alde egin omen zun, behin alde egin omen zun, Beasaindik arrua bera, baina hori onartzeko igual arrua da bera. Igual arrua da bera, Beasaindik arrua bera. Ea ba hodei gaurkoan, ea ba hodei gaurkoan, bertsoa pixuan eran, horren beste metrotara, botatzeko kapazeran, botatzeko kapazeran, bertsoa pixuan eran. Ipotxentzako litzake, ipotxentzako litzake, izugarrizko txutia, Erraldoi batengandikan, cumpleaños entzutia, izugarrizko txutia. Aido, aido, gaur ebie aido. Aido, gaur ebie aido. Tin tin tirin tin tirin tin tirin tin tirin tin tirin tin tin. Deba! Kontrarioei jarrita begira, egia esan behar degu da, nazional baten bitan nahastu dira, zenbat bira iristeko zaldi bira. Itziartarrak hemen parez pare, herri izateko ok lekutan bare, Itziar bere udalaren jabe, Deba gabe inondik inoare. Goierrin gora txindokiraino, Itziarren bera itsasoraino, gaurko hontan halare, seko harrituta gare, kostakoa nola izan, hondartzarik izan gabe. Eizagirre, Taldeko aitona, Eizagirre, iritsi zaigu hona, Eizagirre, Gipuzkun badu sona, Eizagirre, nahiz eta dirudin broma, Eizagirre, Kutsibiri, kutsibiri, Eizagirre, kutsibiri, kutsibiri, Eizagirre, kutsibiri, kutsibiri, Eizagirre, ez da hain ona. Bere garaiko doinu bat hartu dugu gaurkoan, bere garaiko doinu bat hartu dugu gaurkoan, bakarka ezin ta puntau zaigu taldekakoan, baina alperrik, Hala zaudezu, baina alperrik, hoi ikus dezakezu, baina alperrik, horren beste errezu, baina alperrik, izango zera kexu. baina alperrik, Kutsibiri, kutsibiri, baina alperrik, kutsibiri, kutsibiri, baina alperrik, kutsibiri, kutsibiri, baina alperrik, zeinik ez dezu. Aitor, Aitor, ustez bertsolari completo. Estás muy bien, baino parrandan aritzeko. Cuando vamos, Itziarra, beti lagundu barra. Gora San Miguel. 20 bertso, bota eta errimatu bakarra. Ander, Ander, beste honen konpainerua, gaur guretzat izango da karamelua. Itsasotik lehorrera, Anderrek zenbat marmar. Vuelve a la mar. Arrantzale ustekorik hemen ez dugu behar. Ni hotako bat banitz, egingo nuke tabladu gainean txirrist. Lurrera erortzean salto eta Debara joango nitzateke berriz. Si te ha pillau la lluvia, jódete, jódete. Si te ha pillau la lluvia, jódete, jódete. Si te ha pillau la lluvia, jódete, jódete. Si te ha pillau la lluvia, te vuelves a joder. Goitik bera, ebie aido Goierrin goitik bera. Goitik bera, goitik bera, eta beti gora ere posible da. Goitik bera, aterkia puskatu zaigu gainera. Pneumonia batekin gatoz kantatzera. Igual dio, traste zahar guzti hauei adio. Igual dio, irabaztera gatoz ona de dio. Igual dio, behingoz jarriko gera serio. 11 entzuteko zarete guain dio. Aste hontan emakumeen eguna izan da, eta iritsi da ostirala, gaur izango da Zaldibin zuen herrin ekitaldi nagusia. Zue biok antolatzen aritu zeate, eta bueno, denok dakigun bezala, oso aste mugituk izan ditugu, ezta? Alde batetik, Hazte Oír taldekoek, mezu polemiko dun autobusak, baizpare gogoraraziko ez mezue, los niños tienen pene, las niñas tienen vulva, que no te engañen, edo, enteratu ez bazeate, gaur bertan, Gasteizko udalak Miss Culito Sexy lehiaketa bat debekatu do, sexismoa sustatzen zola eta. Orduan, ikusita ze aste izan ditugun, gaur da ekitaldi nagusie, zer daukazue herriari esateko, antolatzaile modura. Gure herrian antolau dugu ekitaldi bat gertuko. Izan bai gera gu zapalkuntza ta mesprezuen lekuko. Eta horiei jema guk nola in behar diegun uko. Jakin dezaten Zaldibin ere ez tegula onartuko. Jakin dezaten Zaldibin ere ez tegula onartuko. Aste hauetan izan ditugu mila eta bat endredo. Egia esan autobusan nik behintzat enun espero. Ekitaldira noski jendea gerturatu zaigu bero, baina hemen lana egin behar da egunero, egunero. Baina hemen lana egin behar da egunero, egunero. Etor zaitezte manifarata, animatu benga, benga, izugarria baita daukagun, arrazoi askon zerrenda. Nahiz egunero lana itea jema dezun zuk gomenda, guztia holako tokitatikan hasi behar izaten da. Guztia holako tokitatikan hasi behar izaten da. Maiz eskubide ugari dago, ez dakit nun egosia, ta horrek denak nere barrena jartzen du malkoz josia. Martxoan 8 dala ta ez dala, batzuk hona datoz ia, baina niretzat berdinak dira 7 eta 8. Baina niretzat berdinak dira 7 eta 8. 7 eta 8 berdin dira zure arabera, baina probestu in behar dugu gaur sortu zaigun aukera. Bai egunero egin behar da nolabait ere aurrera, ziur iritsiko gera noizbait berdintasuna lortzera. Ziur iritsiko gera noizbait berdintasuna lortzera. Egia esan behar badizut, nik pentsatzen dut berdin, berdintasunan ta aniztasunan, alde behar dugu egin. Beraz lanean segiko dugu eginez mila ahalegin, egun batean holako egunen beharrik egon ez dedin. Egun batean holako egunen beharrik egon ez dedin. Elkarri oinak emanda deituko die. 10eko handin, izan behar da. Orduan, Aitor hasiko da, eta Aitorrek jarriko du lehenengo errima. Horren arabera, Ander, puntu bakoitzeko joango zea oina ematen, bai? Bina bertso osatu behar dituzue. Kopenhageko hotzak ideiak izoztu dizkit aibala. Gala. Baina gaurkoan herrian bertan Apala. Gaua bihurtu da gala. Ezin eskaini herritar hauei Zabala. Bertsotan maila apala. Doinu errima eta ideietan Magala. Nahiz ta ez Magala. nagon zabala. Une honetan faltan botatzen dut gurasoan magala. Une honetan faltan sumatzen dut gurasoen magala. Orduan zergaitik joan zinen Aitor horrein urrutira? Perspektiba. Unibertsitateak sortuak ditu zenbait perspektiba. Han ikusita, han bizitako Begira. Danak gaur ezin deskriba. Ni antza nintzen arraroena. Dira. Guztiak neuzkan begira. Etxera etorri eta aibala ni bezelakoak dira. Larai, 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 ni bezelakoak dira. Kopenhageko klimak ez dauka hemengoaren itxura. Ura. Han askoz ere hotzagoa da. Burura. Eguraldia ta ura. Iluntasuna oharkabean. Duda. Etorri ohi zait burura. Ta eurentzako onura dugun. Heldu da. Egiten hasten naiz duda. Heldu da. Berriro ere Euskal Herriaz gozatzeko unea heldu da. Berriro ere Euskal Herriaz gozatzeko unea heldu da. Ebie aido, azkenean eguzkia. Guztia. Baina antza danez hau kanpotik Angustia. dator beldurti bustia. Amaren magalak ezin dio Abestia. kendu daukan angustia. Entzun ezazu kontrarioak, Guztia. Esango izun abestia. Euskaldun baten besarkada bat, da falta zaizun guztia. Larai, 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 falta zaizun guztia. Ze moduz joan da saioan, beste gauz bat da epaian. Kontuak kontu heldu da bukaeraren garaia. Oholtza gaineko egoera hau, ez zait egiten lasaia. Festetan edo errepikauko, Zaldibirako bidaia. Esker oneko hitzak eskainiz buka nahi nuke kantari. Herrian bertan gauden ezkero, zinez merezi dugunari. Josi Ordoz Orkatz, Mikel ta Lourdes, mil esker gaur ere adi. Beti musutruk, beti laguntzen, lanean ari ta ari. Josi Ordoz Orkatz, Mikel ta Lourdes, mil esker gaur ere adi. Zuek lakoek egiten dute bertsolaritza hain handi.